Gaurko ekitaldiari sarrera emateko, eskerrik asko Lucía Torrealgain, berriz eta zuzendaria edo. Egun on guztioi, niri dagokit sarrera nolabaiteko instituzionala egitea, eta espero dut aspergarria ez izatea, eta bestaldetik ere zeiatuko naiz ari egiten azken filian, eta bakasuena da, nagoziko jarduera duzuena da, irakasleak entzutea eta ikustea benetan entzuten duzuen hori guztia zuen geletara eraman duzuen edo ez. Orduan, sarrerari ekingo diot, bari nontzuek, ez dela luzea izango, baina horan izaten dira gozagok, ez? Bueno, eskuntzari lotutako Europar erakundeek apustu argia egin dute, eskuntza eremuan Europar dimentzioa zartzeko. Heziberri planak ere, uztartu ditu, alde batezik, 2020ko Europar markoan ezarritako berrikuntza eta garapen ildo estrategikoak, gure, ingurune eta testu ingururako helburu eta erronkekin. Hori guztia, zertarako, gure ondorengo belaunaldiak ondo prestatuta egon daitezen Euskal Herritik haratago, bizitzeko edo lan egiteko. Gure hezkuntza sistemaria da, Europa mailan 2020ko jarritako helburu horiek eskuratu egin ditu. Baina ekitatea, haietariko helburu bat lortzeaz gain, oraindik bikaintasuna dugu erronkarik handiena. Hori lortze aldera ez gara utzetik hasten. Ibilbide luzea eta eskarmentu handia dago daukagu guztion artean egina, zuen artean egina. Eleaniztasunea, informazio eta komunikaziorako teknologietan, bizikidetzan, aniztasunaren trataeran, eta baita ere, Europar programetan, gauko kaia. Europar marko horretan, Erasmus Plus daukagu, programa 2004an sortu zen, eta 2020 arte indarrean izango dugu. Programa honek aukera ditzak eskaintzen ditu. Eta haien artean bere baitan, ez? Hain zuzen ere, KA batean irakasleen formazioari lotutakoak. Eta KA bian, ostera, lankidetza aritzeko Europako beste ikastetxe batzuekin. Bigarren, modalitate honetan, Ituini programa dugu, besteak beste. Ituini programak ezaugarri bere izanak ditu beste aurrean. Malgutasun handia baitauka, bai epei begira, bai deialdi begira, hori azalduko dizuete gaur, ez? Ituini programa hau, Komenius programaren barruan, Europar batzordearen ekimena da. Ikastetzeen arteko lankidetza bultzatzeko, informazio eta komunikaziorako teknologien bitartez edo erabileraren bitartez. Hori da Ituini programaren helburua. Plataforma baten bidez, ikaslei ahalbidetzen die Europako ikastetzen arteko komunikazioan eta lankidetzan euren proiektuak garatzea. Europa hezkuntza komunitateko kideak sentitzen diren bitartean. Horrez gain, talde hausnarketarako eta ikaskuntzarako esparrua bada ere. Eta aukera ematen du proiektuak diseinatzeko eta martxan jartzeko beti ere irakas praktika hobetzeko helburuarekin. Era berean, kulturarteko dimentsioaren bitartez, ikasleek Europar herritartasuna garatzen dute, Europako ikasleen arteko elkarlana eta hartu emona emanak bultzatu. Gauzak honela, ez? Hemen zaudete guztiok, gaurko jardunaldia programa ezagutzeko. Espero dugu gaurko saioan programa honek dituen aukerak ondo aztertzea eta aukera guzti horietaz jabetzea. Zuen eguneroko praktikan ikasleekin erabili ahal izateko proiektu komun batekin buruan. Eta hemendik ere animatu nahi zaituztegu, lehenengo urratzaia emanda duzuela, Erasmus Plusaren barruan dauden gainerako Europar programak ezagutzeko eta zuen ikasleekin martxan ipintzeko. Eskerrik asko guztioi etortzeagatik. Mila esker guztia.